Eskerrik asko, zuen presentziarengatik, beste behin ere, galderen txandan mesedez gogoratu aurkeztu eta esan behar duzuela zein komunikabideetatik zatozen. Les damos la bienvenida a la rueda de prensa de los premiados de esta edición del Festival de San Sebastián. Agradecemos, por supuesto, su presencia una vez más y en el turno de preguntas, por favor, recuerden presentarse y mencionar al medio que representan. Welcome to the press conference of this edition's award winners. During the Q&A session, please introduce yourselves and indicate the media you represent. To follow the press conference, languages are available on the following channels. Euskarazko itzulpena bat kanalean aurkituko duzue. Disponen de la traducción al español en el canal 2. You will find the English translation on channel 3 and the French translation on channel 4. Estamos ya preparados y preparadas. Así que prest gaude, beraz, hasiko gara, Kulinari Zinema Sariarekin. Award ha sido para MAM. Recibimos a el director y co-guionista MAM-entzat izan da, gurekin ditugu Nanfeiz, zuzendaria eta gidoikidea, eta Marin Garnier, produktore eta gidoikidea. Hola, buenas tardes, muchas gracias. Kaixo, Gabon, mila esker. Estemos primero la fotografía. Bai, lehenik eta behin argazki egingo dugu. Bai, aurrean jarri, bai. Para que se puedan poner en la marca. Perfecto. Jarri hor markatxo horretan, primeran. Muy bien, comenzamos con las preguntas. Ederki, galderekin hasiko gara. Galderarik. Galderarik. Parece que no, en cualquier caso nos encantará. Badirudi galderarik ez dagoela, baina hitz hartu nahi baduzu, Bai. Mila esker, privilegio bat da eta ohore bat da, hemen Donostian egotea lehen aldia da, jendaurrean filma. Erakusten genuela, guretzat garrantzitsua izan da tolerantziari buruz, laguntasunari buruz eta familiari buruzkoa da gure filma. Eta izugarri gustuko dugun Vietnamgo jatetxe bati buruz hitz egiten du, elkarri laguntzen dioten komunitatean hitz bati buruz, eta noski janariaz ere hitz egiten du. Eta esango nuke janaria dela partekatzeko maitasuna emateko eta esku zabal izateko modua proposenetako bat. Eman eta partekatu nahi izan dugu guztiekin. Eta horrez gain, proiektu honetan lagunekin lan egin dugu. Aktoreak denak gure lagunak izan dira. Eta izan da familian egindako proiektu bat. Auzo lagunak, saltokietako jabeak, guztiak elkartu dira. Eta saiatu ginen gauza oso autentiko bat sortzen. Eta maitasun handiz egin dugu. Beraz, bai, guretzat berezia izan da proiektua egin ahal izatea. Mila esker. Eta zoriona, bai, mila esker txalo bero bat haientzat. Etorri New Yorkera, nama jatetxera benetan, bertako jatetxe honena dela, bai, pospozik hartuko zaituzete. Bertakoak errealak dira denak, benetakoak. Mila esker. Donosti Hiria Publikoaren saria, Premio del Público, Ciudad de Donostia, San Sebastián, City of Donostia, San Sebastián Audience Award, The Voice of Din Rajab, productora Odessa Rae. Odessa Rae, produktora eta Motaz Mahliz, aktorea. Thank you. Yes, thank you. Bai, mila esker galderarik. La pregunta, sí, por favor. Nombre y a qué medio pertenece. Izena eta edabidea.
Hi, my name is Diego Aramburu. Kaixo, Diego Aramburu naiz, Lukikoa. Eta galdetu nahi dizut, Venezian eta Donostian aurkeztu duzuelako filma, eta mundu osoan zehar redatuta espero dugu Oskarretara ere iritsiko zaretela. Palestinako dokumentala sariduna izan zeniaz, baina ez zen ofizialki argitaratu. Pentsatzen dut, hemen dagoen talentua ikusita, produktore gisa, aktore gisa espero duzuela herrialdean ere ikusaraztea zuen filmagienen zailago delako. Ez dakit zer deritzo zuen horri buruz. Eskerrik asko eta eskerrik asko filmarengatik. Bai, hain zuzen, ez da? Bai, horrela makortu behar naiz? Horrela entzuten hauzu ere, bai? Gure ametsa da, film hau leku guztietan ikusi ahal izatea. Eta noski, Estatu Batuetan, ere, ni Estatu Batuarra naiz, eta espero dugu han ere ikusi ahal izatea. Pentsatzen dut horixe dela, orain esan dezakedan guztia horri buruz. Mila esker. Baina bai, film hau ikusi egin behar da. Espero dut hori egiteko babesa izango dugula, benetan. Mila esker. Any other questions? Beste galderarik? No? A big round of Ez? applause to them. Txalo bero bat Thank you beraientzat. very much. Mila esker. Congratulations. Eta zorionak. Thank you. Eskerrik asko. Donosti hiria publikoaren sari Europako film onenarentzat, Premio del Público Ciudad de Donostia San Sebastián a la mejor película europea, City of Donostia San Sebastián Audience Award for the Best European Film, for Amélie et la Métaphysique de Tube, directora Maïli Balat. Zuzendaria, Maïli Balat. Yes, thank you. Bai, mila esker, galderarik? ¿Alguna pregunta? Bai, mesedez. Le acercan el micro. Bai, gerturatuko dizute mikrofonoa. ¿Puedo hacerla en francés? Frantsesez egin dezaket galdera? Oui. Bai. Félicitations pour votre film. Je voudrais vous Zorionak, demander zorionak filmarengatik. Eta zera galdetu nahi dizut? vous avez gagné votre film, c'est un film d'animation. Zer deritzozu, Et vous avez gagné sur kontuan d'autres izan da films animaziozko plus film bat dela, qu'est-ce que vous eta pensez aurretik que beste l'animation film peut konbentzionalagoak egin dituzula kontuan izan da, zer ekarpen egin dezake animazioak? avec un film Harritu d'animation? altzaitu, saria jasotzak, animaziozko film bat izan da? Bai, hain zuzen. Eta guretzat ohore handi bat da, hautaketan parte hartu izana. Ez da ohikoa animaziozko film bat hautatzea. Kanen ere, hautaketa ofizialean parte hartu genuen, baina oso zaila da. Hautaketa ofizial horietan sartzea. Kasu honetan, berriro diot, ohore bada gainera ikuslearen saria jaso izana. Guretzat oso garrantzitsua da. Denontzat filmak egiten saiatzen garelako eta animazio badakuk adierazteko dugun tresna bat, modu bat. Niretzat eta talde osoarentzat guztiak gara marrazkilariak eta bada guk historia kontatzeko dugun modua. Eta espero dugu horrekin gauza surrealistak, mamuzkoak, irudikatu alizatea, baina baita ere gai sakonak. Helduei zuzentzen gatzaia, baina aurrei ere saiatu gara familia osoaren gana iristen guretzat garrantzitsua zen. Eta kasu honetan batez ere helduak izan ditugu gogoan. Eta berriro diot guretzat ohore handia izan dela,
parte hartu alizatea. Eta espero dezagun, hau ere, aintzat hartzea, beste film batzuek ere aukera izan dezaten. Merci beaucoup. Any other question? Mila esker, beste galderarik. ¿Una otra pregunta? No? Ez? Thank you very much. Congratulations. Mila esker eta zorionak. Txalo bero bat. Merci beaucoup. Mila esker. Vamos ahora con Horizontes Make and Mark Saria. Premio Horizontes Make and Mark Horizontes Award. Ha sido para un poeta. Recibimos al director Simón. Zuzendaria, Simon Mesa. Nos colocamos primero para la foto en la marca. Aquí, por favor. Ahí, sí. Sí, gracias. ¿Alguna pregunta? Bai, mila esker, galderari badago. Puede compartir algo si quiere. Bueno, zerbait esan nahi baduzu. Bai? Ah, a ti te conozco. Tenemos una pregunta. Bai, badago galdera bat, bai. Felicitaciones Zorionak, por tu premio. zorionak Quería saber, ¿qué sariagatik. significa para ti este Zuretzat zer esan nahi du, de que tu sariak. película ya salió en- Zure filma, zinema aretoetan, egon zen ikusgai, Kolonbian oso harrera ona izan zuen, este premio eta ya zer de espero tus- duzu? a tu Zer película uste duzu eman diezaiokela ya la está sariak viendo. zure filmari Por lo menos dagoeneko, Colombia, jendea no ikusten sé ari si delako, llegará a Kolonbian ser behintzat, distribuida en los otros ez países dakit, de Latinoamérica. Latinoameriketako gainerako herrialdetan ikusgai jarrikote den. Un viaje muy... Bueno, ez dakit egia esan bidaia, ederra izan dugu film honekin, estreinatu genuenetik, maiatzetik, Muchas cosas, la gauza gente asko no se gertatu conoce dira. sobre la película. Jendea etorri egiten zaigu, bai, filmak sortu duelako, halako elkarrizketa bat, arreta oso ederra eman dio jendeak. Estamos sorprendidos. Eta horrelako sari batekin, harrituta gaude. No, yo espero que la película... Eta nik espero dut filmak bidaiatzen jarraitzea Liman, Santiagon, egonda ikusgai, eta poeta bati buruzko film bat da, baina komedia bada oso bitxia da. Termina siendo una película muy latina. Baina azkenean oso latinoamerikarra da. Beraz, bai, gustatuko litzaiguke, lurralde osoan zehar bidaiatzea Mar de Platan egon gara, Argentinan, Morelian, Mexikon, baina zinema aretoetara iristea nahi dugu jendeak lotura hori egin dezan filmarekin. Badago beste galdera bat hemen, bigarren hilaran. Hola, Jon Ruiz de Achiflar. Jon Ruiz, Atxilarrekoa, zorionak sariarengatik. Si no recuerdo mal, en la Eta del premio Horizonte. okerrez banabil, Horizonte sariaz gain oso puntuazio ona izan duzue Gazteipai mailaren puntuaketan. Eta zer uste duzue duela filmak gazteentzat? Guk filma sortu genuenean nitxoaz harago pentsatu genuen, bai? Jaialdiko zinema zale hori ez harago pentsatu genuen. Kolonbian, normalean, badirudi zinema eta publikoa bide desberdinetatik doazela. Nik zinemagile gisa nahi nuen zinema jendearen gana iristea. Bai, nik eta beste askok egiten dugun modu horretan, ariketa hori egin nahi nuen. Eta Kolonbian guretzat harrigarria izan da, ez da, laugarren astea da, zinema aretoetan gaudela, eta jaialdietara iristen garenean, prentsak eta kritika espezializatuak ez ezik gaztek ere iritzi ona agertu dute, ez da, hemen ere besarkatu egin dute poeta filma. Eta hori zen gure asmoa, ez da, ez izatea, zinema zaleen eremura mugatzen zen zerbait. Guretzat oso garrantzitsua zen publikoaren gana iristea. Eskerrik asko. Mila esker eta zorionak.
Guazen orain Zabaltegi Tabakalera sariarekin. Premio Zabaltegi Tabakalera Award. Ha sido para La Tour de Glace. Recibimos a la directora Lucille. Zuzendaria Lucille Hatzijarlilovitz dugu gurekin. Eskerrik asko. Tenemos la primera pregunta en la Bai, segunda fila. lehenengo galdera, bigarren hilaran, mikrofonoa, mesedez. Hola, Jon Ruiz de Achiflar. Kaixo Jon Ruiz, Atxiflarrekoa. Cuarta vez que está en San Sebastián. Laugarren aldia da, Donostiara zatozela eta laugarren saria da hau zuretzat. Zer deritzozu? Mila esker filmarengatik ere, bide batez. Mila esker ingelesez hitz egingo dut, barkatu, gaztelaniaz ez nahi zain ongi moldatzen. Eta, bai, hain zuzen askotan egon naiz hemen, eta zinemaldia honiretzat zoragarria da. Zinemaldiagatik, beragatik, baina baita ere ikusleengatik. Egia da, askotan banaketa bat egoten dela, iritzietan, baina ikusten dut hemen zinemarekiko grin hori badagoela, eta zentzu horretan oso aberatsa da zinemaldia. Beraz, atsegin handia da, berriro hemen egotea, eta zoragarria da, etortzen naiz bakoitzean sari bat jasotzea, harrigarria, ez da? Bai, mila esker. Mila esker, eta mila esker jaialdiari ere. Thank you. More questions. Galdera gehiago, bai? Raise your hand. Bai, altxa eskua pixka gehiago, bai? Ay, pues. Muchas felicidades por el premio. Zorionak, sariarengatik, filma zoragarria da, eta jokoktori gustatuko litzaioke, ausartegia ez baldin bada hori esatea. Eta zalantza bat dut, agian nahiagoko duzu ez argitu ambigotasun hori mantentzeko. Baina, 70ko hamarkadan girotzea izan da, zerbait referentziaren batekin ezen nolako, agian interes estetikoren batik egin duzu, garai bat islatzeko. The translation didn't work. Ezin nuen entzun itzulpena galdetu didazu ea referentzia egiten nion garai bateko zinemari, ez? Garai bati, 70ko hamarkada, aipatu duzu. Iruditzen zait baduela erreferentzia bikoitz bat, bai, egiten du referentzia hori, 70ko hamarkado zinemari, 30ko hamarkadoko zinemari, garai hartan zinema gauza magikoa zelako, eta gauza misteriotsua, oso indartsua zelako, gaia zarago, bai, irudiak ikuste hutsa magikoa zen. Eta ezakit horrekin erantzuten diodan zure galderari. Mila esker eta zorionak. Txalo bero bat. Mila esker. Kutxabank New Directors saria, premio Kutxabank New Directors. Kutxabank New Directors Award. Ha sido para Weightless. Recibimos a las productoras Gurekin ditugu, Ana Dame Garzolestet eta Clara Jantzen Kreinoe ekoizleak. Txalo bero bat. Stand there. Yeah, on the mark, please. Yes, thank you. Osondo, eskerrik asko. Do you have any questions? Badago galderarik? ¿Alguna pregunta? We don't have questions, but if you want
Ez dago galderarik, baina zerbait esan nahi baduzue, bai? Laburra bada ere. Okay, Ba perfect. ez dut uste ezer esan nahi dugunik, ba. Osongi, zorionak. Interpretazio nagusi honenaren zilarrezko maskorra. Concha de Plata, la mejor interpretación protagonista. Silver Shell for Best Leading Performance. Ha sido para Chao Xiaohong por Her Heart Beats in Its Cage. Thank you. You may place Mila esker, nahi baduzu saria hor jar dezakezu. any questions, galderarik, Galderarik, alguna pregunta. 哦，抱歉，我的个子太矮了。 Lo siente que es un poco baja, por eso estaba aquí con el micrófono. sentitzen du txikia naiz eta mikrofonak aurpegia estaltzen dit. Muchas gracias, es un honor. Mila esker, hori bat da. 非常乐意让世界各地的姐妹们来一起分享我们的这一部《监狱来的妈妈》这款电影，因为我是想让有更多在困境中的女性朋友们在电影当中能得到温暖、力量和坚韧。谢谢。 Tengo muchas ganas de que las mujeres de todo el mundo... Gogo handia dut mundu osoko emakumek film hau ikusteko eta espero dut indarra emango diela eta berotasuna emango diela eta asko edatuko dela. Mila esker eta zorionak. Thank you. Thank you. Argazki honenaren epaimahaiaren saria dugu orain. Premio del jurado a la mejor fotografía, Jury Prize for Best Cinematography. Ha sido para Pau Asteva, por Los Tigres. Tenemos gracias. ¿Alguna cuestión? Bai, badago galderarik? ¿Galderarik? Sí, segunda fila, por favor. Bai, bigarren hilaran, Jon. Hola, enhorabuena. Bueno, Jon Ruiz de Zorionak, Jon Ruiz atxiflarrekoa. Zorionak sariarengatik eta egin duzun lanarengatik. Jakin nahiko nuke, ea zaila iruditu zaizun film honetan egindako lana, kontuan izan da zenbat eszena garrantzitsua den. Eskerrik asko lehenik eta behin. Egia esan, erronka bat izan da talde osoarentzat. Lehen aldia zen urpeko hainbeste eszenarekin eta erronka sekulako handi izan da, inoiz baino prestaketa lan handiagoa egin berri izan dugu. Zorionez, Erik Borgenson ezagutu genuen, bera zen zati horren argazkilaritza arduratzen zena, bere aita suediarra da, ama espainiarra eta hasi nintzen Europako urpeko filmak ikusten, hala izan nuen bere berri eta izugarri lagundu digu. Gracias.
Mila esker. Beste galderaren bat? Hola, Pau. Es tu segundo premio. Kaixo, Pau, zure bigarren saria da, Donostian. Zer alde dago, Kanibalekin irabazi zenunetik, eta oraingo sariarekin alderatuta. Bueno, lehenengoa zen, ez? Eta esan, bueno, filmategin, eta sariak emate dizkizute. Ez nuen ulertzen zer sortea izan nuen. Orain ikusten dut lehi handia dagoela, eta eskertzen dut benetan bigarren saria eman izana, zinemaldian. Zer alde egon den? Ez nuke jakingo. Hasieran, hasi berri utxen nintzen eta ez nintzen konturatzen. Orain gehiago baloratzen dut eta benetan eskerroneko nago. Eskerrik asko. Zorion txu. Txalo bero bat. Taldeko interpretazio onenaren zilarrezko Maskorra. Concha de Plata, la mejor interpretación de reparto. Silver Shell for Best Supporting Performance ha sido para Camila Plath. Camila Platherentzat, Belenengatik. Un poquito más adelante, por favor, en la marca. Gracias. ¿Lo tenemos, compañeros, compañeras? Bai, baditu argazkiak, bai? Nahi baduzu, saria horrutz dezakezu. ¿Alguna pregunta? Galderarik? Tercera fila, por favor. Bai, hirugarren hilaran, mesedez. Hola, Gabriela Bravo de Kaixo, Kulturizarte. Gabriela Bravo Kulturizartetik. Zer esan nahi du zuretzat sari hau irabazi izanak? Kontuan izan da, zuk egin duzu pertsonaia, bidegabeki espetxeratutako emakume bat dela, kontuan izan da Argentinan gertatzen ari dena, kontuan izan da sozialki, politikoki gertatzen ari den guztia, oso une zaila bizitzen ari zaretelako. Zer esan nahi zuretzat? Bueno, hau oso garrantzitsua da niretzat, baina badakit ere, nire herrialdeari, nire probintziari, indarra eta itxaropena emango dizkiola. Tresnak balioak ematen dizkigu. Eta eguneroko biziraute horretan beharrezkoa ditugu elkarrekin aritzea, masak, borroka, kolektibitatea, Argentina eta Tucuman historikoki badira borroketatik, gatazketatik eraikitako herrialdeak eta eremuak. Beraz, film hau, egia da nik sari hau jasotzen dudala, baina hori da gogora ekartzen duena. Horren beharra dugulako gaur egun. Eta gogorarazi nahi digu, gainera, asko dagoela jokoan, arriskuan, emakumeen eskubidea kontuan izan behar dugu, 4 urtean behin gobernuak aldatzen direla, eta gauza mugitu egiten direla etengabe. Geratzen dena, eta irauten duena, bada pentsamendua, ideologia, eta bada herriaren posizionamendua. Beraz, nire ustez filmak hori ere ordezkatzen du. Ez soilik pertsonaia, ez soilik aktore lana. Bai? Oso garrantzitsua da ere. Lanak egiten duen hori niretzat lan bat da, aktore esatea. Eta zinema ere kolpatzen ari dira nire herrialdean. Beraz, esan nahi du ere lanekoa. Eta hori ere garrantzitsua da niretzat eta kultura arloko gainerako langileentzat. Mila esker, beste galderarik? Beste galderarik ez. Eskerrik asko, muchísimas gracias y enhorabuena. Gracias. Mila esker eta zorion. Interpretazio nagusi honenaren zilarrezko Maskorra. Concha de Plata, la mejor interpretación protagonista. Silver Shell for Best Leading Performance. Jose Ramón Soroizek jaso du Mas Palomasengatik. Txalo bero bat.
Bai? Eskerrik asko. Soroiz jauna, nahi baduzu ikurra hor utzi dezakezu edo nahi duzun bezala? Nahi duzu moduan. Oso ondo. Galderarik, any questions? ¿Alguna pregunta? Ba, ematen dunez ez? Zerbait partekatu nahiko bazenu? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko zuri. Bale. Pelikula ikusi eta dana ikusi ja. Pelikula ikusiko zuten da dena ikusi ja. Claro. Ez dut ezer esan nahi badazpada ere. Batxalo batekin agurtuko zaitugu orduan, ez da? Merezi du eta... galdera bat. Gutxinez galdetzeko zerbait, ze suposatzen da zuretzat, zure karrera oso ezaguna hemen Euskal Herrian, baina batean kontxa, ez da, ziarezko kontxa. Ze pentsatu duzu, igual zeo zeri antzuna zukan, zirrimurragor hortik zebilen, baina momentuan entzun duzu zure izena eta igozea. Ze pentsatu duzu? Ze pentsauko nik, hau tokauko zitzaiala. Jose Mari etorri zitzaien da, santzianen protagonista inbiardek, nik inbiardeten pelikulan, ez dago beste atoreik, hoxe erantzun nion, lehenengo gauza, hor ni pega jartzen, esan ni dislexikoa naiz, nik ez ditut elkarrizketak ematen, eta nik olakoa naiz, eta alare, geokioia irakurrunan, hori, bakizue. Kosta intzitzaian erabakitzea, pixka bat. Bai, gorra intzitzaian ere adinakine pauso hori ematea eta hor jartzea bere aurrean, denbora izan nun burui esateko zein behar nun, 6-7 hilabete izan ditun prepatzeko burua hortara, eta orduan horrek asko laundu zian, grabatzea junginenen, Hazi da neon, barruan neon historian, lehenengo unetik dana emanez, eta ni neoni harrituta gelitu nintzen eburukin, esan ez, horrelaztek inoiz lanik egin. Eta horri izan zian bilebeteak horrela, gorrak, baina ikaragarrian ez, ni horrekin gelitzen ez, bilebete horrekin. Hau gehiago kostatzen zaiz, mundilu hau gehiago kostatzen zaiz. Eskerrik asko, bai. Besterik, ez, bai, bigarrengo hilaran mesedez, segunda fila. Eixo, zorionak, Jon Ruiz, atxiflar. Beti esatezu, esan dezu eszenatoki, eszenatokian, zaizula gustatzen, mundilu, jendi aurrean itxeitea eta guzti hori, baina, hain zilarrezko kontxaekin eta guzti, igual, pixkat gehiago. Hoi, ez da hoi berezkoa da. Oitzen nahi naiz, guan esaten nion Nuriai hori, atzeneako oitu ingo naiz, ni onta, pizkana, haure gauz guztia bezala ikastea izango da, eta orduan da gehiago egin, orduan da lasaiogo jungo naiz itzeitea, eta dakitena esangoet, eta ez dakitena, hor konpon, oso zendariak ontauko, edo, era horta. Bai, zuri. Eskerrik asko, eta benetan bihotzez zorionak. Maixua zara askoren-zatetan. Txalo beroa bera-bentzat. Eskerrik asko. Zuei, benetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, mila esker. Agur. Gidoi honenaren epaimaiaren saria, Premio del Jurado al Mejor Guión, Jury Prize for Best Screenplay eta zuzendari honenaren zilarrezko maskorra, Concha de Plata la Mejor Dirección, Silver Shell for Best Director, ha sido para Joaquim Lafosse eta Chloé Diponchel, Sijour se pretamla filmarengatik. Txalo bero ba. Without
Yes. Okay, yes, please. Bai, mesedez, bai. Zerbait esan nahi baduzue. Any questions? Badago galderarik? Yes. Bai. Segunda fila, por favor. Bigarren hilaran. Hola, Jon Ruiz de Atxiflar. Kaixo, Jon Ruiz, Atxiflarrekoa, zorionak sariengatik. Eta amaieran, eszenarioan aktorei eskerrona eman diezu. Ez dakit gehiago esan dezakezun, hori pixka bat gehiago edatu nahi duzun. Barkatu, baina... Yes. Sorry, is it the volume? 1, 2, 3. Can you repeat again, please? En el escenario, a la hora de recoger el premio en el último momento... Eszenarioan, saria jasotzerakoan eskerrak eman dizkiezu aktorei ezakit gehiago datu dezakezun, eskerron emate hori. Eta kontuan izan da maskorra jasotzen duzula zuzendari gisa, nolako da sentsazioa, errepikatzaren sentsazioa? In fact, with the actors, it's... Izen ere, aktorei eskerrona eman diet, baina gidoiaren saria ere jaso dugu, baina idaztean parte hartu zuten horiei guztiei ere eskerrak eman nahi dizkiet. Gauero, aktoreak eta Chloe eta Bostok elkartu egiten ginen, sekuentziak pixka bat egokitzeko, gidoia aztertzeko, eta filmaketarekin hasi baino astebete 10 egun lehenago, taldearekin, zuzendariekin, argazki zuzendariarekin, eta aktoreekin film guztia egiten genuen, kamera gabe, setean bertan. Eta hori oso garrantzitsua izan zen aktorentzat. Eta baita guretzat ere, biontzat gauean, bagenuen gehiago idazteko aukera. Eta horrela egin genuen lan hori. Eren lana azpimarratu behar. Beraiei eta Chloeri ere batzuetan uztea aurraen zuzendari. Iruditzen zitzaidan eta nuen beste norbait ez galdera gehiago.
sari berezia. Premio ha sido para Historias del Buen Valle. Luis Gerin, bai, lehenik eta behin argazkirako sariarekin. Barkatu, baina mikrofonoa erabiltzen ari ezenez ez dugu ongi ez zuten kabinan. Sí. Bien, vamos a pasar a las preguntas. Bai, galderekin hasiko gara. Badago galderarik bigarren hilaran? Me disculpo por el ruido que ha habido en el exterior. Barkatu, kanpoan zarata bat entzun da. Jonas Trueba izan da. Bai, zapateo bat dantzatzen ari zen, sariak ospatzeko. Bai, jasotako sariak ospatzen ari zen. Jon Ruiz, atxiflarrekoa, zorionak sariengatik. La película que nació como un encargo para... Filma enkarguz sortu zen, Macbarentzat egindako enkargo bat da, eta orain sariak jaso ditu zinemaldian. Nola deskribatuko zenuke izan duzun ziklo hori? Filma work in progress bat da, baina ezakit progres hori amaituta dagoen, estreinaldia falta da, ez da? Baina nola izan da bide hori? Enkargoa jaso zenuenetik, sariak jaso arte. Mila esker, nik enkargu bat jasotzen dudanean, onartzen dut filma nik sortu izan banu bezalaxe. Indarberarekin hartzen dut, bosta xola enkargua den, ala ez. Garrantzitsuena da nik begirada jartzea eta nire egitea enkargu hori. Hori da garrantzitsuena. Zer gehiago galdetu idazu? Bai, nola izan den bideo hori? Bai, work in progressarena. Tira, ez da ezer falta denik. Nik ez dut gehiago ukituko film hori, nik esan, bueno, uste dute, prentsa horrekoan esaten nuela, ez? Irakurri nuen Ribeti buruzko liburu batean, berak esaten zuen filmak ez direla inoiz amaitzen, filmak abandonatu egiten direla. Eta nik horregatik ez ditut berriro ikusten filmak, bueno, eta ikusten baditut, benetan gaizki pasatzen dut. Nik horregatik ez ditut ikusten nire filmak, niretzat lanerako materiala direlako, eta interpelatuta sentitzen naiz. Esaten date Gerin, baina fotograma horiek utzi dituz, aukendu behar zenuen, esaldi honi oxigeno gehiago eman behar zenion, soinua hemen egokitu behar zenuen. Ni interpelatuta sentitzen naiz lana egiteke dudan filma hori uste dut ez da gehiago ikusiko ere sufritu. Nik beti diot filmak ez direla guztiz itxi behar, guztiz amaitu behar. Garrantzitsua da alako margina ustea ikusleek itxi dezakegu. Además del premio Fipresti. Fipresti, Sariak
iaz Euskal Zinemaren urrezko maskorraren lortu. saria. Por película, Bombshell for Best Film. Alauda Ruiz de Azúa, directora. Zuzendaria. Estamos, compañeros, compañeras. Prest, bai, alauda, badago galderarik? Aupa Lauda, enhorabuena por el premio. Zorionak sariarengatik alauda. Ya habías ganado un festival de cine importante. Galdetu nahi dizut Malagan saria jaso zenuelako, baina oraingoan Euskadin jaso duzu saria zure herrian. Ez dakit honek esan nahi berezirik ote duen zuretzat. Zure filmak eztabaida pizten du eta ez dakit zuri gustatzen zaizun, zure filmek galderak sortzea eta zainbeste erantzunak ematea. Bueno, esango nuke lehiaketa ofizialean parte hartze hutsa badela harrigarria. Nazioarteko jaialdi bat da, sekulako erakusleioa da eta aurrezko maskorra irabaztea noskiz bada amets bat. Gainera ederra da eta ona da film batentzat, Los Domingos bezalako film bati ikusgaitasuna emateko. Eztabaidari dagokionez, bueno, ez dakite eztabaida piztu duen edo elkarrizketak piztu dituen, baina niri gustatzen zait. Zinema aretotik ateratzen zarenean filmak hitz egiteko gogoa ematea. Horrek balioa duela iruditzen zait. Horrez gain bada espazio oso segurua besteekin hitz egiteko fikzio bat delako. Beste galderarik? Any questions there, please? Your film focuses on Zure filmak jarrera kontserbazionistetan eta erlijioan jartzen du arreta eta badirudi ideia liberal horiek eta ate horiek errepresio hori sortzen dutela. Eta gaur egun badakigu gure gizarteak gero eta erreakzionarioagoa dela. Eta hori ikusita paralelismo batzuk daude eta zuk horretan pentsatu duzu filma egin duzunean eta iruditzen zaizu badela sintoma bat gizartearena edo badela gizartearen arazoi usteko modu bat egiten duzun gogoeta hori. Tira, familia jartzen du arreta, baina familiak ere badira gure gizartearen isla. Eta badira ere garenaren isla, heldu gisa, garen horren isla. Batzuetan heldu gisa iruditzen zaigu oso argi dugula, pentsatzen duguna, eta konturatzen zara, zure aurrak, nerabe bihurtzen direnean, heltzen direnean, agian zu baino kontserbatzaileago direla. Eta hor badugu gogoetarako aukera bat, nola gertatzen da balioen transmisio hori eta non geratzen da nerabearen ikuspegi kritiko hori. Beste galdera bat, bigarren hilaran, zorionak Jon Ruiz, atxiflarrekoa. Zorionak, 5 lobitos eta el quererren.
tanto Cinco Lobitos como Querer, como ahora Los Domingos. Cinco Lobitosen, El Quererren, eta Los Domingosen familiaren gaia lantzen duzu, eta jendeari ez zaio gustatzen urrengo proiektuei buruz hitz egitea, baina ez dakit orain prestatzen ari zaren hori, edo pentsatuta duzun hori ere, hildo beretik ote doan. Ba, urrengo proiektuari buruz hitz egin dezaket dagoeneko argitaratu dela, ikerketa prozesu horretan gaudela, dokumentazio fase horretan gaudela. Eta bada, helduentzako sexu esplizitua sortzen duten plataforma horiei buruzkoa, beraz, momentuz behintzat ez du familiarekin zerikusirik. Zorionak por los domingos. Txalo bero bat berarentzat. Besterik gabe, eskerrik asko zuen lan apartarengatik. Thank you for your outstanding work. Eskerrik asko. Y hasta la próxima edición, urrengo edizion arte.